Bueltan gara berriro Euskal Mendizale Federazioak aplikazio berria kaleratu du orain arte igoerak erregistratzeko erabiltzen zen soilik, eta aurrerantzean 40.000 federatu batzen dituen kolektiboaren sarbide izatera pasatuko da. Aplikazioa edonork erabili ahal izango du eta federatuek eurentzako funtzio bereziak izango dituzte. Gainera lehiaketetarako tokia ere izango du. Azaldu dutenez, pixkanaka funtzio berriak txertatuko dira aplikazioan. Federazioarentzat mugarri garrantzitsua dela ere azpimarratu dute. Izan ere, 40.000 mendizale baino gehiago biltzen ditugu. Baina bidean konturatu ginen federazioaren digitalizazio hori ez zela nahikoa. Mende bateko tradizio hori errespetatuko zuen tresna bat behar genuen, baina aldi berean gaur egun mendia bizitzeko, eta gure igoerak erregistratzeko dugun moldura egokitua. Horren emaitza da EMF Mendiak, Euskal Mendizale Federazioaren aplikazio ofizial berria.